Kaixo Joseba, Bilboko Aldezarrean Gorde Tabernan gaude, Pablo Aketza eta Aritza daukagu izena, eta, bueno, ongi etorri gure etxera, sartu gurekin nahi baduzue eta erakutsiko dizuegu pizkat nolakoan gure taberna. Gorde Taberna pasadan urteko martxoaren 14ean ireki nahi gendun, baina, bueno, pandemia honek harrapatu ginduen, pandemiaren semeak bihurtu gara, eta ekainaren behatzean ireki genuen azkenean, kultura eta baskaria batzen dituen taberna bat egin nahi gendun. Adibidez, oraintxe bertan esposizio bat daukagu, musika sustatu nahi dugu, gu bakarrik biniloan pintzaten dugu musika, gero baita ere kontzertu akustikoak egiteko ideia bageneukan, baina gauza dagoen moduan dagoela eta oraindik ezin dugu, baina hori da pizka gure filosofia. Oztopo pilo bat izan dugu pandemia dela eta, baino jendeak oso ondo hartu gaitu. Baskari aldetik begiratuta, ez daukagu gauza pilo bat, baina eskaintza zabala da. Gehien bat egin nahi izan duguna da tradizionaltasuna izan, non betiko txipiak dauzkagu, eta gero badaukagu baita ere, adibidez, zuleta hamburguesak, sekreto iberiko hamburguesak, veganoak, eta horiek adibidez Black Label Bilboko hamburguesa tailerrean egiten digute, eta sustatu nahi dugu pizka bat hori. Adibidez, ogia bizkarran edo bitxibilen hartzen dugu baita ere, eta betoko produktua pizkat izatea bai. Ja gure historia ezagutu duzuela, joango gara sukaldera eta pulled chicken platxadito bat prestatuko dizuegu. Ni Aketza naiz eta Aritzaren kidea naiz. Pulled chicken platxadito egiteko behar duguna, kominoa, piperrotz gozoa, azukrea, gatxa, mostaza, oilasko paparra, ogia, tipula da baratxuriak. Da gero gure plantxaditoarekin ere jartzen dugu asa entsalada bat. Da honek egiteko itzen duguna da asa, azenarioa, sagarra, ospina, maionesa, mostaza, da gero azukre da gatxapur bat gehiago. Oilaskoaren prozesua nahiko luzea denez, lehen hasi garaia dena prestatzen. Lehen aipatutako osagaiekin saltxat prestatu dugu, urarekin hasita, da gero irabiagailuarekin dena birrindu dugu, da bertan gure oilaskoa egosi dugu. Ordu eta erdi, 2 ordutaz. Da, orain hasiko gara paparra desegiten. Prest daukagunean, berriro saltuko dugu gure saltzaia murriztuen. Hasiko gara gure kolentzala daitzen, eta, hasteko, nahaztuko dugu bol batean, asa, azenarioa eta sagarra. Dana ondo pikatuta. Da, gero hemen bertan, sartuko dugu azukre pizka bat, eta gatxapurtxoet baita ere, ospina bategaz, da utziko dugu 10 minutuz denen kurtitzen. Hau ondo kurtitzen den bitartean, hasiko gara gure plantxaditoa prestatzen. Izatiak onduko ditugu, jarriko dugu haragia ogian, da orain gure entsalada bukatuko dugu. Hau ondo sukatuta daukagunean, maionesa eta mostaza botako dugu. Ondo nahasi guztia, eta osagai guztiak ondo nahasita daudenean, ja jarriko dugu gure plantxaditoari. Gure plater izarra izango litzateke, ensaladilla rusa edo plantxaditoa. Azkenean gauzak errazak da askarrak direz, eta jendeari asko gustatzen zaie. Eta maitzeko plantxan sartuko dugu bokata ondo berotzeko. Hau da, konfinamenduan zehar, etxan nengoela, egin genuen proba bat, eta gustatu zitzaigun. Orain badaukagu gure plantxaditoa prest, da beroa, hau gure pulled beef plantxaditoa. Joseba, Gorde Tabernatik agurtzen zaitugu, espero dugu gure plantxaditoa eta gure taberna gustoko izana, eta, gure ateak beti irekita izango dira, hemen Gorde Tabernan, Bilboko Aldezarrean. Agur! Herrik asko!